Kaixo, bideo honetan ikusiko dugu nola biratu irudi bat ardatz batekiko. Lehenengo eta behin irudi egingo dugu. Kasu honetan hartuko dut linea erreminta. Klikatzen dut eta E antzeko bat egiten saiatuko naiz. Beitu, hemen ipintzen baldin banaiz eta jaisten baldin badut apurka ikusten duzu hor diskontinua bat agertzen dela. Eta lan badakit justo horrarte egingo dutela. Hor dokat ea, emango diogu beste iruditzu bat egingo dugu hemen. Itxoin. Egingo dugu hau, forma berezi bat eduki dezan. Kolore apur bat emango dutzugu. Eta hemen daukagu gure irudia. Orduan, dana selekzionako dut. Eta egingo dutena da, biraketa batza ipiniko dut vertikal hau. Orduan, horretarako hartzen dugu hau, rotar. Klikatzen dut hemen. Eta soltatu, arrastatuko dut berutza. Ona heltzerakoan, solta egingo dut. Kopiatu gure duten lez, kontrol sakatuko dut. Klikatuko dut hemengo edozein puntutan. Eta orain sagua mugitzerakoan E hori be mugitu egiten da. Eta mugitu behar dut, biratu behar dut 180 gradutan. Eta hor hartzen diata. Baina kolorerik. Orduan, eskumeko botoiari emango dotzen eta esango dotzen invertir kara. Zergaitik hor daukadalako aurpegiaren atzeko aldea. Eta orain, agertu egiten diata guztia. Ikusten duzue, irudi honen simetria ardatza hau izango litzatekela. Bai? Egingo dut gauza berdina, baina biratuko dut irudi guztia ardatz horizontal honekiko. Horretarako lehenengo eta behin selekzionako da guztia, kontrol A, aukeratzen dut berriro rotar, klikatzen dut hemen, amaiera arte noa. Ez daukazu zertan amaiera arte joan beharre, norabide horretan egitearekin nahiko da. Soltako dut orain sagua, kontrol sakatuko dut, eta hemen godozein puntutan klikatzen dut. Sagua mugitzerakoan, hor agertzen diatan nire irudia, 180 markatuko dut teklatutik eta kontrol. Edo enter markatu. Eskumeko botoiarekin, invertir karaz, eta badaukat nire irudia. Ikusten duzuen? Txikitu dut. Eta trasladatu, mugitu egingo dut apurtxo bat. Orduan ikusi dugu nola biratu ardatz vertikal batekiko eta ardatz horizontalekiko. Baina izan daiteke edozein ardatzekiko. Hartuko dut honekin, erraminta honekin, ardatz bat marraztuko dut, hau adibidez, eta egingo dugu. Irudi guzti hau biratuko dugu ardatz honekiko. Orduan, kasu honetan ez dut egingo kontrol A, ze bestela hartza be aukeratuko leuke, eta ikusten duzutan dagoela puntu urdinez, berriro rotar, klikatzen dut hemen, onarte, sakatzen dut kontrol, 180, eta badekot hemen. Eskuineko botoiarekin, invertir karaz, eta badekot. Orduan ikusten duzue, biraketa ardatzak, simetria ardatzak lantzeko oso erarreza da, eta ikasleak oso errez ulertuko dute. Bai? Orain egingo dugu beste adibide bat, oso polita. Basiko naiz triangelu batekin. Hartuko dut triangelua, hau adibidez, eta barruan forma purtsu bat emango dutxegu. Formaren bat olan, adibidez, eta hemen beste itxuren bat. Hau adibidez. Kolore apur bat emango txegu bai. Urdinetara pasako naz, adibidez. Hau, ilune. Hau argitxu hau. Eta bolatzik. Aukeratuko dut guztia eta mugitu egingo dut.
Piniko dut hemendik. Bueno, orduen, dakigu moduen, hau 6 aldiz errepikatzen baldin badut, hexagono bat lortuko dut. Bueno, hori egingo dut. Lehenengo eta behin hau biratuko dut, ardatz honekiko. Orduan, hartzen dut hau. Onarte, kontrol, klikatzen dut hemen, 180. Invertir cara, eta badeko. Orain, aukeratuko ditut triangelu biak, eta biratuko dutez ardatz honekiko. Eta orain, beste ardatz honekiko, gauza berdina. Eta badekot, hexagonoa. Bai? Bueno, orain egin dezakedana da, interesetan baiata, hemengo lerro honek kendu ingotaz. Ikusten duzuen? Hau da modu bat, gero amaieran irakutsiko dutzu beste modu bat. Bai? Bueno, txikitu egingo dut. Eta honegaz, mosaiko bat egin dezakegu. Ekarriko dut ona. Aukeratuko dut guztia. Eta egingo dutena da, erpin hau, hona ekarri. Aukeratzen dut, kontrol, kopio gure dutelako, ipintzen dut hemen, eta kopioko dut 5 aldiz, 5x, gogoratu. Eta badekotor. Txikituko dugu. Honuntza, kontrola, eta orain, errenkada hori, barriro, honekin barriro kopiako dugu. Orduen hau, ekarri leike eta adibidez, ona. Biak kopiatu dut. Holantzik. Eta ikusten duzue, zelako mosaiko polita geratu dan. Bai? Gure dute zela, alde horiek borratu. Bueno, hori ingo geunke ventana. Ia gogoratzen zen. Bai, ez, hemen. Ber, hemen, estilo de aristas. Eta aristas kendu. Ikusten duzu hemen geratu dan. Bueno, bau da aurkezteko beste modu bat. Bueno, nik uste dut, bideo honetan ikusi ditugun baliabideekin, bai simetriak, bai rotazioak, gauza asko azaldu daitezkela geometria aldetik ikasleentzako. Bai, oso bisuala, eta ikusten duzue oso erraza. Bale? Animo orduen.